Oiek. Ondo. Oiek eta. Gitano, zaila lau. Joren, una renga vuelta hoy. Venga. Ate hori noa, ondo. Venga, botille. Apa, Goldo. Venga, Joseba. Hoi de motel, hoi baiza soia, hoi, Lokatzaik ez da, bestela. Ben izkerreta. Hori. Ondo. Hau pagetane. Hau paizkan. Venga, izan, animo. Azkarra, desnivel gutxi eta forma bajo, Hirugarren. Hirugarren eta aurretan ze posten dituzu? Uste tira zindetena bestetan. Asko. Ego, zer paso ezazu? Lehenengo jetxira hortan desbokauta juntzea, zede, ba, honek izan, ematen gauz. Dale goksin dezu, pup! Aspaldiko partez gogoa neuken da oso politia baldi ere zona eta neuken gogoa eminioteko. Bost, sei, zazpi. Soiko David Zubietako joaldunak oso pozik hartu ditugu Aztiri. Inguratuta Aztiriko plaza ederrontan. Ordezkorikan bilatu nahian ezin da joan inora laguntzik inor beharrezkero beti prest beti gustora merezitako omenaldian herriak zaitu gogora eskerroneko kantari gatoz guztiok zure ondora eskerroneko
kantari gatoz guztiok zure ondora. Zorionak Adirane, Ainoak emango dizu oroigarria. Txalo bero bat, Adirane Peñagarikano. Fete, 5 minutu eta 39 segunduko denborarekin. Berak uste zuen gaur ez zuela irabaziko, baina nik banuen esperantza berarekin. Zorionak Lara Estebanez. Hau pasu. Txalo bero bat, Lara, Adirane eta Mikele ditugu gurekin. Katarain, zehamarra, 57 minutu eta 5 segundu behar izan ditu. Iezko irabazleak baina 5 segundu gehiago. Egin ditu, gaurko proba amaitzeko. Pello Olaberria, izan duzen, justu 57 minutuetan proba amaitu zuena. Hemen txedugu gaurko 3 lehen sailkatuek Optika Oskarbik ere eskaintzen duen euskatarako betaurrekoak garaileari emango zaizkio. Optika Oskarbik eskainitakoak. Beraz, podion gainean urantxe, Beñat Katarain, Andoni Egiguren, Imanol Intza, txalo bero bat, irukote honi.